Kaixo, Fito Rodríguez nauzue, eta Ider Rodríguezekin hitz egiteko, etorri naiz. Badakizue Los Rodríguez izeneko banda bat badagola, argentinarrak eta espainiarrek osatua. Madrilen ibiltzen dira horiek musikan, gu ez. Gu Rodríguez tarrok, euskal literatura egiten dugu, eta Euskal Herritik hitz egingo dizuegu. Zemoz? Ongi eta zu, aspaldikoa. Aspaldikoa. Nik ezagutu zintudan argitaldaria zinenean, txalapartan, eta nire lehenengo kontaktu literarioa beraz izan zen editore batekin, ez? Zu izan zinen, nire editorea, ez? Baina, klaro, zuk zure buruarekin ere editore izan zera idazle izan aurretik, edo zen olako harreman dakazu editore eta idazleen artean? Orduanik euri asko bota du, euski pixkateatea da, baina batez ere euria 20 urte gutxienez, ez? Ordutik, ez? Bai, azkenean idazle izatea ere bada editore izatea, eta itzultzaile izatea, eta zuzentzaile izatea, eta dena batian, ez? Orduan, ezagutu zintudan hori, ez? Txalapartan ari nintzeneko garai eder hartan, asko gustatzen zen, orduan lan hori eukin nuen parada ezautzekoa idazle jende asko, hemengoak, kanpokoak, itzulpena ere argitaratzen genuen, eta batez ere liburu baten barrunbeak ezautzeko aukera izan nuen, eta niretzat hori zen zegoen eta objekturik desiratuena, eta da, ez? Orduan, eukin nuen hori toki privilegiatu bat horretarako oso gaztea nintzen, 23 urterekin esango nuke hasi nintzela editore lanetan, 23, buelta hortan. Eta ikusi ez, horatzen naiz iritsi nintzen lanera, editore izateko hartu ninduten, baina lehenengo egunean esan zidaten ezagutu behar nuela prozesu osoa, ez? Eta beraz, hasi nintzen biltegitik, eta, azken zuzenketa egiten zen mairaino, ez? Zago nintzen, lan leku guztietan, ezagite egun bat, ez naiz goratzen nola zenba denbora, ez? Baina oso importantea iruditzen zaiz, azkenean literatura ez da bakarrik liburu bat idaztea, ez? Hori denborarekin ikasten da, ez? Da liburu hori nun kokatzen den, zein jantzirekin, zer iradokitzen duen, nun banatzen den, ez gauza asko dira, ez? Extraliterarioak direnak, eta era bat baldintzatzen dutenak liburuak, beraz, alde hortatik banatzeko izan zen toki miresgarri bat, ez? Imprenta bera, ez, maketazioa, eta zuk uste zu horrek eragin egin dizula gero idazteko maneran, edo ezakit, giro literario ezagutzea, alegia ez izatea idazle bat bera bakarrik dagola bere tokian, baizik eta hasieratik, hastapenetatik giroa ezagutzea, eta nolabait beste idazlekin, itzultzailekin, zuzentzailekin batera aritzeak, markatu zaitu gero idazteko maneran? Ez da beste idazteko maneran, agian parte batean bai, ez? Baina nik uste dut, egia da, idazten dudanean, eta batez liburua bukatzen ari naizenean, buruan daukat prozesua, zein izango dan, ez? Orduan, zuzenketa, maketazioa, azala, ez, aurkezpena, nola, hori dena batean dator, ez? Gero, nintzateke ausartuko esatera, idazten ari naizenean, horrek hainbesteko eragina duenik, ez? Baina bai, batez ere ikustea idazlea ez dela izaki bakarti eta isolatu bat. Hortan, esango nuke baietz, eragina izan duela. Bai, eta horretan ere, alegia, argitaldaria izateaz aparte eta argitaletxekin harremanetan ibiltzeaz aparte, itzultzailea ere izan zera, eta Nemeroski itzuli zen duen, ez? Dantzaldia. Horrek ere markatu zaitu idazteko moduan. Esan nahi dute, itzultzaile izateak
alegia bereiztea norberaren hizkuntza batetik bestera pasatzean nola funtzionatzen diren errekursoak, aberastu zaitu itzultzaile izan alizateak edo beste hizkuntzetatik ere, ibili alizateak, aberastu zaitu edo markatu zaitu edo... Bueno, nik sartu dirten txiki bat egin dute itzulpengintza arloan, Nemirovskiren nobel hori itzuli nuen, eta nahikoa konturatzeko zala niretzako esparru hori ez dengoen ez eroso, errespetu handia diot itzultzailearen lanari, eta ez da luego nik ez dut hor ikusten nire burua, azkenean oso gauza, bueno, batez ere hori, gero nik bai nire liburuak itzuli izan ditut, lagunduta normalean, baina gaztelaniara nereak, baina beste norbaiten ahotsa hartu eta nerera karri gai. Konturatu nintzen, ez nintzela gai. Hori ongi egiteko edo gozatzeko edo behar den, ez dakit. Baina zu oso itzulia izan zera, eta gero katalanera, ingelesera, frantsesera... Bai, gero fascinantea da. Hori da, eta kontrolatu egin dituzu pixkate itzulpen horiek? Gaztelaniazkoak bai. Fascinantea da azkenean, irakurtzen dezunean liburu bat hizkuntza batean, eta irakurtzea liburu hori itzultzea beste hizkuntza batera, eta saiatzea antzeko gauza, edo antzeko gauzak esan ditzan, imposiblea da. Antzekoak bai, esan daitezke, baina ezin da inoiz liburu bera izan, ze irakurtzen den hizkuntzatik bertatik aldatzen daia liburu hori jasotzeko modua, Baina adibidez asko gustatzen zaidan zerbait, da, ez frantsesez irakurtzen dut, baina ez dut irakurtzen, euskaraz edo gaztelaniaz bezain ongi, ez eta hain ongi ulertzen, baina asko gustatzen zait irakurtzea frantsesez eta ulertzen ez ditudan hitzek edo espresioek edo esaldiek naramate beste toki batzuetara, eta gero igual konturatzen naiz ez zutela hori esan nahi, baina zulo horiek, testu batean gertatzen diren zulo horiek, asko gustatzen zaizkit. Eta, bai, esaten duzu, erabilitako nolabait hizkuntzak baldintzatu egiten dula, baita ere, nolabait hizkera literarioa. Berdina ez dela izan, eta fascinantea dela. Eta, baina, ezin direla inoiz ere parekoak izan, antzekoak direla ez. Baina, oker ez banago, ez bakarrik itzulpenak, ezke zure liburuen izenburuak, eta esango nukenik, zenbait bukaera ere, ezberdinak direla beste hizkuntzetan, ez? Bai. Izenburuak, agian, ez egita esan eduzun, bihotz handiaren izenburua... Katu jendea, eta... Bai, katu jendea, bai. Azkenean, jende hitza hartu nuen multzoren zentzuan, orduan, ere ustez ez da hain diferentea, ez? Eta bai, gero azkenean egiten duzunean, nik neuk izan dudanean, itzulpena lizentzia batzuk hartu izan dituz. Azkenean, zorra eukitzekotan erekin neukak, ez, beraz, ez naiz oso zurruna zera hortan naiz, eta oso gauza gutxi aldatu izan ditut, bai, badago ipuin batean behin, idatzi dituan ipuin guztien artean, ipuin bakar batean aldatu nuen esaldi bat, bukaeran, baina ez dut gogoratzen horrela funtsesko ezer aldatu izana bestela, Baina hor ikusten duzu zure burua ez itzultzaile moduan, bezik eta egile moduan, autore moduan, ari zera ez egokitzen, baizik eta idazten. Bai, azkenean nire bizkuntza dira, gaztelaniara itzultzen dudanean, eta ja ez hainbeste honek ez du funtzionatuko gaztelaniaz, baizik eta nire testua da, eta ben ikusten diot aukera, beste zerbait, erantzi ezker, osaia denboratxoa pasada, baina, esati zudan bezala oso gutxitan egiten dut hori. Agian lizentzian gehiago hartu ditut azken liburarekin, eraikuntzarako materialarekin, gaztelaniara itzultzerakoan, ze hor baude gauzak oso euskarali loturikoak, hizkuntzari buruzko referentzia dexente daude, idazteari buruzkoak, eta orduan hor bai, pixka bat gehiago aldendu behar izan dudan, baina pixka bat. Bai, eta ja aipatu dezunez, eraikuntzako materialak. Ni gogoratzen naiz, eta handi gutxira gaur,
horretan ipuin zoragarri bat, klabelinarenak, klabelin gorriarenak, eta iaia postal bat, ez? Garai bati buruz, eta bere sakontasunean naif samarra, ez? Eta erakuntza materiala, klaro, askoz luzeagoa da, hor badago lan sakonago bat, arlo guztitan, eta ilunago igual, ez? Bai, agian, bai, ez dakit iluna, bai, zan daiteke hitza, ez, baina, pentsa, ipuin hori, eta handi gutxira gaur ipuina idatzi nuenetik, eraikuntzarako materiala idatzi ditarte, ia hogei urte joan dira. Orduan, bai, nik ere daukat oroitzapena, ez, hori ez, naifa zela, ez, zegoen mendeku bat, ipuin hortan, bukaeran, kariño handia egin goatzen dute, ipuin hori, baina, bai, idazteko manera ere aldatu da. Nola esango nuke, nire, azken liburu hontan, sentitzen dut, badaudela, nola baitere, aurretik idatzitako ipuin guztiak ez, baina ipuin askoren humusa. Ez, nik behintzat horrela idatzi dut, ez? Ez da nola esan, ez? Badaude adar asko eta badaude sare asko, ez? Azpitik komunikatuta daudenak, ez? Ipuinaren eta novelaren artean giro aldetik, personajen aldetik, gai aldetik, pentsatzen diren gauzen aldetik, ez? Hor ikusten dut ala ere batasun bat. Bai. Beti esaten duzu literaturan ez duzula gustoko arketipoak, ez? Saiatu behar dela personaietan bilatzen ohikoak ez diren ikusmirak, erreferentziak, deskribapenetan. Esatea erraza da, baina nana lortzen da hori. Gero gustatzen zaizkit, gauza literatura, arketipoekin lan egiten duen literatura, edo zinema ere gustatzen zaite, genero kontu bada, azken batean, ez? Nik egiten duen literaturan, bai saiatzen naiz, beste arketipoekin, normalean ez dut arketipoekin lan egiten, edo ez behintzat modu konstientean. Nola egiten den hori, denbora asko pasatuta personajeekin, eta personajen larrupean sartuta, eta beraiekin asko hitz egin da, eta oso zoroa da esplikatuta, ez? Baina azkenean, nik ez beti, baina askotan daukat mundu paralelo bat, ez? Hemen sorbalda gainera, ez? Nire personaje txikiekin osatua, orain idazten ari naizen adibidez, ez? Ipuineko personajeak, hemen da eramatzat loro baten antzera, ez? Honaitek ez zurekin hitz egiten edo besteekin, eta hor daude, eta, daude hor dialogo batzuk gero, ezagutzea da nik uste dut klabea, ez? Esan daiteke loro badela, baina esan daiteke baitere bizkarroia, ez? Baitare. Alegia, idazlea askotan bihurtzen da bizkarroia, zurgatu egiten du. Zu hola sentitzen zea? Ibiltzen zea erne gauzetan gero zure personaietan islatzeko, azaltzeko, ez? Ez ez joaten nik ez deten ematen kuaderno bat, edo ez naiz. Ez zentzu horta, gehiago daramat buruan, ez, esatizut, ez, momentuan idazten ari naizen hori, nire kezka, nire, nik adibidez, nik batzutan pentsatzen dut, ez, egin dut personaja, eta gero esaten, nondik ezautzen den, nondik atera dut, eta konturatzen naiz, ez dutela inundik atera, ez, ez daula oinarritua inorenga, baina denbora konturatzen naiz, ez, baizik eta. Alegia, personaia dela, zuzera eta besteak dira. Personaia. Bai, ametxetan bezala. Ametxetako personajeak, ametxetako gidoiak, tramak, nork asmatzen ditu, nork idazten ditu, guk, baina eraberean. Baina gutxi berzaio hori ateatzen, ez da? Eta zuk sentitzen duzu hori lortu duzula azken novelan, alegia, zuk kontrolatu gabe nolabait idazkerak bere bidea hartu du, arrastora eraman edo jundala bera bakarrik. Bai, egia esan azken liburuan, hala sentitu dut, gero diferentzia da, personajeak ez direla fikziozkoak. Azken novelan, orduan hor, errazagoa zen arketiporik ez erabiltzea, benetakoak direlako personajeak, ez, oinarrian. Baina bai sentitu dut hori, azkenean utzi egin dio dela, irteten, historia horri, eta ni jo naizela hori bidea egiten, eta alik eta, brillo gehien hartzezan, edo
toki, alik eta urrutien irits zedin, baina, bai. Eta nola ari den funtzionatzen? Zu baldakizu, adibidez, konparazio baterako zure ipuinak eta orain novela nola iristen ari den, irismena, jendearen gana. Kopuruari buruz? Bai, eta kopurua izan daiteke gauza bat, baina beste gauza bat da, oihartzuna kritikan, baita ere sare sozialetan, baita ere erreferentzietan, beste ekartzen dituzten erreferentzietan. Ikusten duzu aldea, novela eta ipuinen artean? Ba, beti esaten da, jendeak edo irakurleak normalean eta orokorrean eta bataz bestean nahiago izaten duela novela. Ipuina, poesia edo saiakera baino. Ari da hizketan argitaldaria edo idazlea. Bai, ez da nire kasua. Ez da nire kasua. Ez da zure kasua. Ez da nire kasua, nik ez nahiago novela ipuina baino, adibidez, ez? Baina normalean jendeak bai, nahiago izaten du, ez? Orduan, beti esaten da, ez? Editoreek batzuk esate dute, beste batzuk ez, baina ipuigile baten novela itxaroten duten askotan. Nik suertez, Euskal Herrian ez dut horrelakorik bizi izan, ez da inoiz presionatua sentitu novela idazteko, ez. Azkenean gure txikitasunak eta gure anormaltasunak eta gure zera guzti horiek ere baditu gauza honak. Oain, igual bai etorri zait gero kopururik ez daukat, ez dakit, esaten, oihartzuna oso zaila egiten zaiten neurtzea gero ez dute irakurle. Ez naiz egon irakurle taldeetan, liburu honekin. Ez zera june, liburu harrigarria. Nik pensatzen nun, bai, morboagatik. Pensatzen nun jendeak igual morbo izan. Bueno, nik ez dut jun nahi izan. Nik ez dut joan nahi izan, azkenean, nire, liburu bada baina nire izan da. Bai, horregatik, bai. Oso zaila egiten zitzaidan, ez? Ez dukan gogorik, ez, egoteko. Beraz, esan nahi zutena da, ez dudala eduki, bai, etorri zai jendea eta idatzi jende askok. Egia esan jende askok idatzi dit liburu hau irakurri eta gero, esateko, hurbiletik ikutu dula, ezautu dula, edo, gauza asko idatzizkiate, gauza batzuk oso ederrak idatzizkiate. Bai, eta konpartitu dezakezu pixkate? Ez. Esan nahi zut, jendea nik uste dute oso irakurketa ezakit, azkenean oso liburu intimoa da. Bai. Eta orduan jende batek irakurtzen duenean hori, nolabait identifikazioa sortzen zaio. Identifikatzeko eta gero kontatu izan dizkit bere gauza oso intimoak ere. Orduan, sortu egiten da, nolabaiteko harremana. Hori da, idazle batek lor dezaken gauza horrena. Oso ederra izan nahi da. Eta ari zera lortzen, beraz. Eider Rodríguez Martín euskal idazlea da. Publizitate eta zinema ikasketak egin zituen. Kazetari lanetan aritu da hainbat aldizkari eta egunkarietan, eta editorea eta gidoilaria ere izan da. Gaur egun, irakaslea da Euskal Herriko Unibertsitatean. Literaturan bereziki ipuingintzan nabarmendu da. 2004an eta handik gutxira gaur ipuin liburua kaleratu zuen, eta ordudanik beste 3 liburu argitaratu ditu. Haragia 2007an, Katu jendea 2010ean eta Bihotz handiegia 2017an. 2021ean berriz, bere lehen eleberria argitaratu du, Eraikuntzarako materiala. Irakurleek harrera ona egin diete lan guztiei, baita kritikariek ere, eta sariak ere eskuratu ditu. 2018an adibidez, 2 Euskadi sari jaso zituen. Bata, euskarazko literatura kategorian, Bihotz handiegia lanagatik. Eta bestea, haur eta gazte literaturarenean, Santa Familia lanagatik, Julen Ribasekin sortua. Bestalde, beste zenbait hizkuntzatara itzuli ditu bere ipuinak. Horra, gutxi gora bera, Wikipediak eta antzeko biografia ofizialek Rodríguezi buruz diotena labur esan da. Beste era batera adierazi zuen nor eta nolakoa den Rodríguez beste idazle batek, Alaine Agirre Garmendiak, Pikara magazinerako egin zion elkarrizketaren sarreran. Eider Rodríguezen literaturan sartu nahi zen bakoitzean, topatu dut halako obsesio bat begiradan. Kanpoko munduaren zein pertsonaien barrunbeen behaketa kasik milimetrikoa, doia da idazleak egiten duena.
Ornitologia lan bada bere obra literarioa, bilaketa, behaketa, sailkapena, identifikazioa. Hegazti espezieak eta parte diren ekosistemak. Horiek guztiak erregistratzen ditu literatura bihurtuz. Zenbaitetan, disekzionatu ere egiten du, hegaztiaren barruko errai, gihar, zainak ikusteko, izendatzeko. Nik ezakit ornitologia, antropologia edo entomologia den Rodriguezek egiten duena. Aldiz, baiezta dezaket, zirujau edo forentxe honenaren pare disekzionatzen duela eta minaren jatorriraino sartzen duela bizturia. Kontu zibili beraz, horrelako operazio bat gertutik ikustea ez da beti gozoa izaten. Zan dizute igual, bai, ikuspegi nolabait ideologiko eta politikoa dazkazula eta hola, baina Euskal Herrian gertatutako guztia, agian zure ipuingintzan eta oain novela gintzan, dala pizkat atrezo, ez? Eta zure historiak beste historiak dira. Historia konsumoarekiko loturak, edo bero andra horrek korrika egiten duna, eta zearena, eta historia gizateriaren historiak dira, gizabanakoen historiak dira, eta hor fondoan, hor dago Euskal Herria, bere arazo eta gatazka guztiekin, baina zu ezeala sartu gatazka horretan. Bueno, egin ditute sartu irten batzuk, badauzkate ipuinak, nolabait ere heltzen ziotena gaiari zuzenean, baina bai oso ondo esan dezu, adien ere testuetan, honik idazten duan horretan, honik ia gehiena, 85-80 kokatu dut Euskal Herrian, orduan nik inoiz ez diot uko egin Euskal Herrian gertatzen zen horri, oain, ez da egon lehenengo planuan, oso gutxitan egon da lehenengo planuan, baina entzuten ziren zaratak, eta niretzako hori importantea da, ez? Hori horregotea, ez? Batzuetan ez hain modu, atretzo aipatu duzu, batzuetan bai, ez zaita igual hainbeste pasatu naiz barkatu, Ez, naiz hainbeste identifikatzen, ze atretzo, badakit ez dela hori, atretzoa, baina normalan erabiltzen da apaingarri bezala, niretzako ez da apaingarri bat. Niretzako da paisajearen parte, paisaje humanoaren parte, historiaren parte, bizi dugun denboraren parte, ez? Eta bai, horrek egon behar du, batzuetan hori, hots bada, batzuetan da pankarta bat, beste batzuetan da ez dakit, preso baten, senide baten, ez dakit zer bat, beti dago, oi hartzun bat, hor, bai. Beti dago, baina eske hori oso importantea izan da, gure herrian, oso importantea da, baina beste gauza batzuk ere bai, eta gainera, beste gauza guzti horiek aldi berean eta korapilatuta gertatu dira. Orduan, niri importantea eta interesantea iruditzen zait, beste hori ere kontatzea. Bai, bueno, euskal literaturaren kontrako kritikak ere askotan azpimarratu du, hain zuzen, euskal idazleok ez genula idazten nolabait gatazkari buruz, ez? Eta horregatik galdetu dizut. Bai, hori ez da bat ere horrela, azkenean. Nik ustez ez, baina hori izan da. Euskal gatazkari buruz asko idatzi da, azken, pentsa, metro idatzi zuenen... Hasieratik. Hori da, hasieratik, azkenean, horrekin hasten da gutxi gora bera, gure literatura garaikidea, ez? Asko idatzi zan, asko idatzi da, eta asko idatziko da. Orduan, hori ez da horrela, are gehiago, baude idazle batzuk esatu dutenak, euskal idazle batzuk, ez, interesante izateko euskal gatazkaz idatzi beharra dagoela. Nik ez dut hori pentsatzen, baina, bueno, Txumala Sagabazterrek ere baduka kritikariak, ez, idatzi zuen, ez, gutxitxo idatzi otezan historiari buruz, hurbileko historiari buruz, iraganekoari buruz, ez dakit, igual horri, erronka horri helduta edo, baina asko. Bai, bueno, zuk lantzen dituzun personaiak ez arketipio horiek,
hain zuzen ere hor kokatuta daude, eta bizitza hor dago, Bai. bere zea guztiekin. Hori, bai, nik uste dut hori kritika erreza eta falsua izan da, era berean. Baina, bueno, Rodríguez Tarrak izateaz aparte, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak ere bagera, eta orduan literatura ematen dezuzuk, ez? Bueno, literatura, aurre eta gazte literatura ematen dut batez ere, eta gero hizkuntzaren didaktika, eta, bueno, ez da literatura buruan daukazun hori uste dut. Edozein motan ere, mundu literarioan egon da, eta unibertsitateko irakaslea izan da, orain aipatu duzu kritiko ezagun bat, Lasagabaster eta erreferentzia kritikoak ezagutzen dituzu, eta hola. Ja, urte batzuk daramazkizu, ja, izen bat badezu, erreferentzia baita ere entsegu gintzan argitaratuak, adibidez, lagun izostua eriburuzko zure irakurketa propioa plazaratu zen duen Utriusko Baskoniekin, orduan ez dezu narratiba bakarrikan egin, entsegu gintza ere bai, landu dezu. Nola ikusten duzu, zertan aldatu da, handi gutxira zure hasierako duela 20 urteko literatura, eta orain, guia ikusten dugun orain ateratzen ari diren literatura emaitza berri horiek. Zertan ikusten dituzuzuk aldeak edo gutxienez azpimarratuko zenituzken aldaketak? Azpimarratuko nuken alderik nabarmenena da gaur egun sekulako eskaintza dagoela. Sekulakoa. Eta irakurketa gutxi agian? Ez dakit irakurketa gutxi dagoen, ez dakit, ez dauzkat datuak hori esateko. Soziologikoak, ez? Bai. Baina, zer esan dizut, iruditzen zait dagoela, ahots gehiago daudela. Ez gehiegi, gehiago. Gehiago daudela, eta jo, ni gogoratzen naiz, garai batean, kosta egiten zitzaidala aurkitzea euskarazko liburu bat erakargarria zana. Irakurri nituen klasiko guztiak, irakurri nituen liburu gomatxo artean on guztiak, eta gero zai, ia zer ateratzen den, eta pasazitezken hilabeteak, eta ez zeotia ezer esaten una bau nahi dut, eta irakurri erdi behartuta, erdi militantzia, erdi euskera zalako, eta horrela, gaur egun ez gertatzen. Gaur egun ez gertatzen, eta entzako oso gauza handia da hori, irakurri alizatea poesia, saiakera, novela, ipuina, ahots berriak, zarrak, zinbora ematen. Bai, nik galdera hau egin da beste idazle batzuei, ia denek esan didate funtsezko aldea dagoela emakumeen parte hartzean. Zuk uste izo dela? Funtsezko, bai, hombre, ni irakurtzen, euskal literatura irakurtzen hasi nintzenean, Laura Mintegi eta Arantxa Urreta Bizkaia zeuden, nik horiek ezagutzen ditun. Amaia Lasa ez duen ezagutzen, adibidez, ez? Orduan, bi horiek ezagutzen ditun eta gehiago ez, eta beste guztia gizonezkoek idatzitako literatura zan. Gero, hasi nintzen ezagutzen, baina pentsa, Karmele Jaio Ila nerekin batea hasiko zen, ez dakit oso ondo, ez daukadatua, baina nik alde hortatik emakumezkoen referentziak oso gutxi eduki ditut, euskal. Eta orain, asko daude oso onak, oso interesanteak, oso erakargarriak, gauza berriak egiten ari dira, taldean egite dituzte gauza asko ere bai, ez? Bai, hori da alde handi bat, ahotsena esaten nuenean, hori ere orokorrean aipatu dut, ez? Baina hori ere bai. Esan nahi nuen bai. Eta, bueno, sartuko bagina bereiztearren testua eta liburua, alde batetik testu hutsa demagun digitalki jetzi daitekena, eta edo liburua bera objektu fisiko modun. Zuri gustatzen zaizu liburuetan parte hartzea demagun azaletan eta diseinuan eta gainerakotan? Bai. Eta aldezu? Orain arte, bai. Egia esan orain arte, esan nuke beti euki dudala aukera katalanezkoan adibidez ez duen euki,
baina beste bai, guztietan esango nuke ahal izan detela. Gero ere, diseinatzaile bat dago, azalgile bat dago, eta bere lana da, eta baina bai gustatzen zait, zerbait adostea, edo beti ere askatasuna utzita ez, baina gustora galditzea ni ere. Arazoren bat eukidezu inoiz, ala dela eta? Ez, nahiko gustora galditu izan naiz nire azalekin, orokorrean, euskarazkoak gehienak egin ditu Landergarrok, eta orduan, batzuetan libreago, beste batzuetan itxiago, baina, adostutako gauzak izan dira azkena ez hainbeste, horre erabateko askatasuna eukizuen, baina gero bestela, adibidez, gaztelaniazkoan Un corazón demasiado grande, asko miresten dudan argazkilari baten, Baionako argazkilari baten argazkia darama, Gabriel Duplantierrena, eta bai, gustatzen gero oso maniatuko naiz ebiz letratipoarekin, paperarekin, baina horria ezin da erabaki, horria eman da datorrez, argitaletxeak eman da dator, baina irakurtzen dudanean, edo liburu bat erostea joaten naizenean, bai, fijatzen naiz, lerro artea, paper mota, letratipoa adibidez. Eta irudiak direla eta zuere komik egintzan ibilizera, bai ikastolen elkartean, familiaren historiak eta zeak, zurea beti familiaren zeak eta gero zinean ere bai. Zinean gidoia egin dezu, Landergarrokin batera? Zein? Ni pelikula bat ikusi nuen ez negoatzen hain izenarekin, zinen azaltzen zure aizparekin eta... Hori egin zuen, Febrin Muguruzak egin zuen zuloak, dokumentala, eta nimik egin nuen gidoian parte hartze txiki bat izan nuen, batez ere musikari egindako elkarrizketak prestatu nituen, eta ez dut hainbeste ezagutzen, zinema... Baina, ibilizera, gidoi gintzan eta komiki gintzan, ez? Bai, gero asko oso zinemazalea naiz, komikizalea ere bai, ez hainbeste, zinemazalea bai, orduan oso modu bisualean idazten dudala uste dut, gero zegin nabaritzen den edo ez, baina nik idazten dudanean ikusi egiten dut. Ikusten ditut aurpegiak, ikusten ditut etxeak, ikusten ditut pentsatzen dut beti izaten dela horrela, ez? Eta oso eszenaka eta sekuentziaka idazten dut nire buruan behintzat, ez? Orduan ez dago hainbesteko aldea, gidoi bat idatzi edo ipuin bat idazteren artean. Zentzu hortan, ez? Nire idazteko maneragatik eragatik. Bai. Eider Rodriguezen lehenengo ipuin liburuko pasarte bat irakurriko dut, eta handik gutxira gaur liburukoa. Bizitzan badira esaldi batzuk edo kanta batzuk moduren batean edo bestean agertzen zaizkigunak, niri behintzat bai, edo jarraitzen digutenak, eta handik gutxira gaur bada horietako bat. Askotan errepikatu izan zaidanan, nire biztako momentu ezberdinetan, eta horrela deitzen den ipuineko pasarte bat irakurriko dut. Jendearen azentuak ezagutzen ditu. Gaztelaniazko hitzak ahoskatzeko modua, hain bakarra. Norbaitekin hitz egiteko premia sentitu du, gaztelaniaz. Miarritzen oso jende gutxirekin egiten du gaztelaniaz, behok biko lagun batekin eta peste pare batekin, baina ez gaztetako gaztelaniaz. Bere adineko norbaitekin hitz egin nahi du. Aditzak ebakitzeko modu gozo hori. Ahoskera hunkigarri hori entzun. Lo aurpegiarekin oraindik, Manesek aitonaren ibilera kopiatu ditu. Eskuak atzean emanda, begitartea zimur, bonetaren ordez, kasketa. Antza dute. Udaletxeko plazara iritsi direnean, erdi-erdian paratu dira. Hortxe egiten nuen lan, ez da asko aldatu. Ni izan nintzen balkoietan lorontziak jarri zituena. Bazenekien? Hau izan zen, herribera osoan loreak izan zituen lehen udaletxea. Gau hartan alde egin zuen herritik. Betirako. Atzera begiratu gabe. Gaur arte. Burusi batean bildurik, argazki bi, ogi apur bat, txokolatea, gazta laurden bat, alkandora bat, galtzontzio eta galtzerdi pare bat. Eta galtzerdien barruan, 25 ogerleko. Bidean negare egin zuen. Atzean utzi ez zituen gauza guztiengatik. Egun osoa oinez eman ostean iritsi zen Iruñera. Bere bigarren aldia zen hirian. Jende gehiegi zegoela iruditu zitzaion. Militar batzuk ondotik igaro zirenean,
arnasa eten zuen Florenek, uste baitzuen bazekitela, eta fusilatu egingo zutela. Baina militarrak bota hotzekin batera urrutiratu ziren, eta hautsez beteriko espartinei begira gelditu zen Floren, oraindik denbora pixka batean. 2 egunen buruan muga gurutzatu eta ziburun hartu zuen ostatu. Han ezagutu zuen Genevieve. Eta handik gutxira eskondu ziren. Handik gutxira jaio zen alaba. Eta handik gutxira akizen bizi den Pedro. Handik gutxira alaba Sergerekin ezkondu eta Manex jaio zen. Eta handik gutxira gaur. Ez da ipuina hor bukatzen, eta irakurri dudana ez da ipuinaren hasiera, tartean dagoen pasarte bat da. Eta, Eiderren azkeneko liburuak aski ezagunak dira, baina askotan iruditzen zait idazle batzuen lehenengo lanak, igual gutxiago ezagutzen direla, igual adin bat dugunak ez, baina liburuetara beranduago heldu diren pertsonak igual gutxiago ezagutzen dituztela lehenengoak, eta horra, norbaitek ezagutu nahi izan ezkero, badu aukera. Bukatzeko, nik jungo nitzake ja hurbiltzen norberaren ez bakarrikan idazkera, eta oain aipatu dugun bezala irudia eta testu gintzara, eta hola, baizikan, eta norberaren irakurketak, eta norberarengan zenolako eraginak nabaritu daitezken, ez? Orduan, bigarrenetik hasita, zuk literatura aldetik eta zure idazteko modu horretan nolabaiteko zeinen itzala nabaritzen dezun edo eredu gisa hartuko zenduken. Eredu bat aipatzea oso zaila egiten zait, ez? Osea, ni azkenean ere formakuntza literarioa edo ni izan nintzen oso gaztetatik txalapartako arpide beraz irakurtzen nuen, bidaltzen zidaten guztia, ez? Asko zen nazioarteko literatura ez txuria, zorionez, segurako suertea eduki nuen alde horretatik. Kolonizatuen ahotsa. Bai, hori horrela zen, segurako suertea orain ari dira berdeskurritzen, atez ere Espainian, ez? Txalapartan ja argitaratuta zeuden egile batzuk, aspaldi, ez, datutenak ezer saldu, ez, orain ari dira pixka bat berriro, ongi etorriak, ez, baina suerte hori eduki genuen, eta gero ere saiakera asko irakurtzea tokatu zitzaidan, orduan, neukan parte hori, agian politikoagoa edo nazioartekoagoa, horrek asko markatu ninduen, eta gero badaude, niretzat beti aipatu izan dituan egile batzuk asko markatu nautenak direla Margeri Duras, Albert Camus eta Julio Cortázar. 3 horiek, ez? Horien itzalak, horiek agian piztu zidaten, idazteko grina edo bakoitza bere modura, bere gauzekin, ez daukate zer ikusirik, behin artean eta nire idazteko manerarekin ere ez daukate gehiagirik, eta eroztik irakurri ditut hainbeste, orduan... Zaila dala gero antzematea zeini zor diozun hau edo bestia, ez? Askori, Julio Cortázarri gauza asko, Margeri Durasi nola ez, Albert Camus ere bai, Aldez Murrori, hainbeste dira. Eta hildo beretik, zure bizitzan izan dezun momentu jakin batean liburu bat edo beste funtseskoa izan zaizuna, nolabait naufrago baten antzera horri heldu diozula segitu ahal izateko? Agian Maitalea aipatuko nuke, ez? Digaz. Bai, hori gogoratzen dut irakurri nuela gaztetan, oso gaztetan, ontzan erosi nuen, eta garai hartan horretara zijoan autobusaren geltokia han zegoen, ez? Eta gogoratzen dut, erosi nuela, hilo nintzara autobusea, itxaron behar izan nuen pixkat martxan jarri arte, eta harrapatu ninduen hainbeste, esaten nuen, mina idatzi egin daiteke. Nik hori ez dekien, ordura arte ez duen hori halakorik irakurri, ez? Eta asko bueltatu naiz, askotan bueltatu naiz liburu horretara, arrazoi diferentengatik, eta ikusten baldin bazu dago erabat maiztuta, dago dena pitzatuta liburuaren azal zoragarri hori, ez, bere gaztetako argazkia daukana, eta bat aukeratu behar izatekotan, hoxe.
Bai, literaturaren funtza horietako bat izan daiteke hain zuzen ere, mina jakin bidea bihurtu, ez? Osea, idatzi hori ulertu ahal izateko eta jabetzeko eta ildo horretatik ikasteko, ez, bizitzen. Eta ildo beretik atrebenzik ez bada, irakurri dezu digazen Samina, itzulpena. Ez, itzulpena ez dut irakurri. Itzulpena ez dut irakurri, baina bai. Frantzesez bai. Hildo beretikan dijoalako, ez? Bai, nik hor ikusi nuen, egin zitaikela idazkera ukigarri bat. Badu, densidade bat, nik ordura arte ez nuen horrelakorik irakurri. Gerora bai, beste maila batean, beste molde batean, eta ez, baina ukitu egin ziteken. Oso gizena zen, ez, idazten zuen hori, ez, gero egin zen pelikula bat horrekin gainera. Sentsazio hori izan zen, Bai. Eta, hildo beretik, jakin beharko genduke, densidade horretan, edo literatura tangible horretan, zu orain berriro bihurtu zera ipuinetara lanera ikusten dezulako densidadea handiago izan daitekela ipuinetan novelan, baino? Ez dute horrelakorik uste, ez, iruditzen zait, inkluso errexagoa izan daitekela. Aipatu dituzun ere dira novela laburrak, iaia. Bai, baina nire ipuinetan ezago hori uste dut. Asko miresten dudan zerbait da, baina ez dut uste hor tonu hori gehiago egon daiteke novelan, hori bai. Baina, galdera baldin badaia ipuinetara itzuli nahi zen, erantzuna baiezkoa da. Baiezkoa da, baina ez densidade gehiago dakalako. Bai, ezke ipuingintzan aukera asko irikitzen dira, novela gintzan norberak dena kontrolatu behar du, egitura dago, eta hausartuko zinake zuk bereiztea ze diferentzia dauden ipuina eta novela lehen artean? Ez, hasteko novela bakarra idatzi dut eta oso berezia da tematika aldetik eta inkluso estruktura aldetik ere bai, ez, orduan, nik jendeari idazlei beti, esatezun hori, ez, behar dezu sekulako kontrola, ez, adibidez oso erraz idatzi dut novela hau eta ipuin batzuekin asko sufritu dut, asko. Eta hilabeteak eman ditut zeinbait ipuinekin, eta novela hau naiz askoz luzeagoa izan, ez dago hori, ez, bazkenean novela normalean egoten da lotutan gai bati edo gai multzo bati, ez, eta ematen dizu aukera ez dakit, bidexkak zabaltzeko ipuinan, ez? Ipuinan aldrebes da, ez? Bilatu behar dezuna da konvergentzia, ez? Bidexka guzti horiek eraman zaitzatela nunbaitera, ez? Baina ez naiz ausartzen esatera zein den aldea, ez? Azkenean obsesionatu egiten zarela nobelarik, ipuinekin ere obsesionatzen naiz, beraz, ez nuke jakingo esate, baina esatizut ez daukat ere novela bakarra daukat, beraz. Ja, zuk miresten dezun, Julio Cortázarrek esaten zuen, bera oso boseo zalea zan, eta esaten zuen ipuina dela irabaztea knockout batekin. Eta novela puntuetan, ez? Hori da erreferentzi literario ezagunena, ez? Erreferentzi literarioetan eta kritikoekin eta bukatzeko ja irakurleekin izan dezu inoiz azerraldirik, edo... Irakurle batekin? Ez, edo kritikoekin, edo literaturaen munduan egon daitekeen talde edo erreferentziagarriak diren personekin. Bai, noski. Bai. Bukatzera egin zen, ez? Bai. Ez dezu zer esango orduan zeinekin. Perfecto. Posgarri izan da eta ondo zeri. Eskerrik asko, Fito. Plazerra izan da Fitorekin hitz egitea eta hurrengo atalean nik elkarrizketatuko dut Alaine Agirre idazlea.